Ba, lehenengo ikaslien zerrenda bat, 9 ikaslerena. Ala. Zer. Ba, hau, seguramente txonpolora ero. Itzenezko sorpresizeta hori, gure duzule zehoz eridazten azti eta gure duzule dokumentazio bat edo eskure ukiti edo dan alako eta ezer ez dau. Jurretako ikastola hasi zenean zeuden, hor, dozen erdi guraso, ba, eukibena ausarditzea aurre egiteko. Sartu behin lehen, ba, batzar batera dituzte. Eta han, hauen, Julen. Esperantza, hau diferente izan daiteke, gauza beste gauza batzuk egin ditzakegu, burua altza dezakegu. Eta, bueno, han ibili zien umiek, señor Sánchez behin etorri arte. Sartu zitzaigun ikastola, paperak eskatu zizkigun, karo, hau zer da, eta katetismo San Miguel. Antxe zik zeu nuk usten, ez euskerea, ez euskadi, fatxa. Ikastola itxi zuten, ohol batzuk buratzatu. Ginen gu, hau zertak, eh?